Esan duzu eleiza ardurea dekozule. Bai. Da ze ardura dekozu? Ze ardure danak lorak ipini, zerak tokada jo, abadi datozen inareri atendidu, eta elizan lehidu, da prepareu liburuek, eta bibliotekako arduretun beba, itxe bat dana. Dauenien jaibet edo zera edo lora topeu herrikoari izan badeko zuen lorarik eta ekarten dozke, Baste Santuriko, por ejemplo, kalak eta Santisimoa kanbizetan dalez altara principaletik, altara txikire, altarie jantzitzen da lorakaz. Eta Baste Santuko lora dire kalak? Kalak, kali da orduko, ase egoten da ordu noni ez da egoten, ostantzeko lorarik ez da egoten. Eta gero esan duzu herriko jaietan, ez da? Bai. Herriko jaietan zer ipinten duzu? Herriko jaietan, etzin dauzen lora larrosak edo dauena. Jaietarako apurbe jantzia hau ipinten Bai. Zeu zer edo, aniversario bat hauelako edo zeu zer edo, dauenien elixan apartekoa, orduentxe apurbe jantzitzen da elixien. Inorriltzen da nien abadie bedeitxu dut Josefina fulano hildet orduen, korueri abizeu, mesagatatikoari abizeu, diru ez eurtekoari abizeu, herriko ardurie. Bai.